Bitu bat, bigar mailako ikasleekin antolatugu raid bat. Raid azkenan da, orientazioan oinarritutako lasterketa bat. Non mendiko bizikleta, trekina, proba bereziak uztartzen diren. Bai rapela, bai arroiak, irauako parte bat, eta espelo txikitxo ere egingo dute gaur egun osa zehar. Antolatzen da, 6 horretan, bukatu da izango dutela lehenko taldeek behintzat. Pintatu pendiente. Hau trantsizio gunea da, eta oin datozte bizikletakin da horlagako jo eta aldau ingo jo eta mendire jungo jo ez. Hemen beste guztien dugu, beste nire bat, Nortzako nire dugu. Ixo bat adurgea eta gau hemen zazpigarrengo baliza kontrolatzen, guain pasatzei ala eta ualkitik gana ebixoa bat egu pasatzei janen, eta dezta, ondo idea guain goz, agar nola bukatzen guen. Ni Elena naiz eta behatxu behar da, eta gaur tokatu zaigu proba berezi batzutea, arroiena. Hortikan ingo arroi bat, eta guk aseguratu ingo dugu. Gu arroietarako, hor bi pasamanoz jarri ditugu, pasalitateko ziurtasunarekin. Hemen, rape bat dauden bere rapeleko sokarekin eta beste soka beraiei aseguratzeko, beraiei bakarrik ez rapelatzeko, eta hemen azkenen berdina egin dugu. Gero, ni hemen egongo nahizan klauta, Elene hor, eta datozenean, hemen, soka honekin rapela bengo dute beraino, eta gu berde honekin asegurango dugu. Trekin egin dugu, arroiatik gatoz, eta bain mapa berria emanungo digute. Posto da raid, hemen transizio puntu bat,
etortzen dira bizikleta sibiltzez, eta taldeko ate jartzen du neoprenoa eta ibaira sartzeko, han hengo urrapel bat, eta gero kajakean puntu bateaino eta hortik atera, eta gero berriz bueltatuko dira, eta joango dira eskalatzera Ibarrara. Hau da proba berezi bat, nun raperatu barko den, eta uretatik metro gutxitara saltatuko diete splash eginez. Splash egin da gero, horreian dauden piragoetan hartu beharko eta zein beharko subiraino. Hau proba berezi da, eskola, eta dauzkau bi zona egiteko, bat izamala herrizina, eta bestea erdizkoa, eta lehenengoak 5 minutu kentzeitu, eta bigarrenak Bueno, raida bukatu da, eta oso pozik gaude, gure ikasleak lortu dute antolatzea abentura raida hau. Ikasi dute NG ziklo honetan landutako eduki guztiak praktikara eramatea, eta lehenengo mailakoek oso jarrera ona izan dute, eta pentsatu baino askoz emaitza hobeak izan dira. Orduan, antolakuntzatik oso pozik gaude. Esperientzia gogorra izan da, politia eta divertigarria, baina, esfortzu gogor bat egin da. Oso guztua raida haukotakoan, oso esperientzia polita izan da, nekauta, baina guztua. Bain ikusi behar zenek iraziun, baina nik uste gukidezen. Baina, ja. Luzie jona, baina esperientzia porekin. Esperientzia hona, esan berratzea okatu nahi dugela, baina bestela esperientzia zuzo hona eta zelantzia. Hirugarren kontuan gerau da talde bat dena ondo intzuala, baliza guztiak hartu zitzun, espeleo proba intzuan, baina bik ez zuten amaitzu raita guztiz, orduan, hirugarren postuan. Txatos talde. Bigarren postuan talde bat intzuan nahi guztia, ezik espeleo proba, ezan obligatorizu eta guztio bakarrik penalizazio bat zan, baina alze eta ez dut hau, Amaika talde. Lehenengo postuak erabia talde bat Laurak amaitu zutena, proba guztiak egin zuten, eta ere proba espelo proba egin zuten, orduan gerturazioa.